Urtean zeharreko 15. domekia. Jesusek espiritu horien gaineko boterea emoten du. Hau da, espiritu horien galduen bizia eta eriotza nahaztatzen dabenen ona harinkeria sartu eta txarra txikiagotu egiten dabenen gaineko boterea. Espirituren bat Espiritu Santoaren aurka agertzen bada, laster ikusten da zeo zer oker dagoana, ezin da eskutatu. Baina ona eta txarra batera erabili eskero, nahaztuta egin gaitekez. Hain zuzen bez, dugu txar egiten txarra dala pentsatuta. Egiteko arrazoi honen bat dugulako baizik. Premiazko danean, premiazkoa da. Esan ohi dugu, eta utz egiten dugu. Hor da bere espiritu loia, ustezko onaren atzakien txarra zurituz. Zehaztasun barik aritzea eta zuzentzat jokateko arrazoien bidez, bide moten jake. Bihurri, irangarri, sakar eta abarrei. Zenare emazteak aldendu egiten dira, aurrera egiteari uko egitean, egiariek ez esatearen oietzean, izimudu nahasiak, erosotasunak osotasunari irabazten jakonean. Baina zelan genditu hau. Lehenengo binak abialdu, gogorako mailara iritsi gura badugu ezinbestekoa da. Banatzea, alkartasuna gauzak eta beste batzuk hartu emoten egitea. Eta ez norberak bakarrik bakarka ibilita trampa egiten dugun eta. Eta makila daroagula, baina ez ogia. Hau da, poltsa eta diru barik, sandariakaz eta aldatzeko erropa barik. Gertatu daiteke zen egoerak dira, ez evangelio da betiko hitza. Jatekoa ez da baliagarri, borrokarako, ezinezkoa da, eta espiritu loia guri ez arduratuaz garaitzea. Sentipenak agintzen badau, ume izaten jarraitzen dugu. Pultsa badaba espadazkoak soluzio babesgarriak segurtasunak eroateko da. B plana badot, ez naz benetakoa. Egian ibili nahi izan eskero ez dago aukerako iesbiderik. Diruarik zeo zer galtzeko bildurra izan eta larritasuna jabetzea. Maitasunaren etzaia dana. Onartuenak da benen bildurra. Jabetzak ez daiala, zure pentsaera baldintzatuta. Gauzei uko egiteko gauza izan. Sandalia jantzita ez eseri, ez lasaitu bide egin aldatzeko pres segon. Galderak onartu, eten barik mugidu. Soineko bakarra aldean jantzia, rol jakin bati lotuta dago. Ez dago amigoatasunik hartu emonetan. Eskonduta banaz, beti egongo naz eskonduta, ez dut beste jarrerarik erakutsiko. Ez dut emakumea eskutatuko aita banaz, beti izango naz. Seme alaba gertu ez badodaz be. Eurengan pentsatzen dodalako. Eta eurentzat bizia nazalako. Makioara oratu zer da egur bati, egur zati bat. Mugiduteko itsasoa zehartzeko balioa da, Kristori aitaren gana iristeko balio izan eutzan. Kurutzea bea onartu ezik, atzekabea eta gabeziari uko egiten eskero. Espiritu loia lerraz sartuko da. Jangoikoaren borondatea ez dalako entzuten. Kristoren atzetik jarraitu, kurutzea hartu barik. Nahiko kaltegarria, haren atzetik jarraitzeko nok bere bizimodari plana erreserbak egoitzak, nor bere bizitzaren babesak uko egin. Kurutzea hartu eta bideari lotu. Okoir bidean dabiltzanei, zeure egiaren argia agertzen deutzezu. Bide zuzenera bihurtu daitezan. Eizu, euren burua kristautza daukienek, itxi dagiela. Izen horregaz ez batez datorren guztia, eta bete izen horri dagokiona. Gaur jaunari, lehenen otoitzonetan, eskatzen dutzago Kristoren egiaren argi hori ikusteko gai izan gaitezan. Galduta dagoenak argi hori behar dagoalako bidera itzuli ahal izateko. Beraz, gutako bakotzak bere burua argi bilatzaile jakiteko gai izan behar dau. Holan, munduaren nemon eta zerbidu ahal izateko. Beraz, gai izan behar dugu kristauaren izenaren duinez dan oro albuiatzeko. Eta munduaren kristo isladiran jangoikoaren seme alabak egitera deituta gagozana, osotasunara eramateko. Begitu jauna, otoitzean diardoan eleizaren doai eta egizu horrek hartuko da bezan fede honek gero eta santuagoa izan daitezala.
Porien gaineko toitz laburra, aurkezten dugunaren errealidadea erakusten duzkuna. Gizadiaren eskutatik igarotako kreazioa. Gure eskuetatik pasau eta jangoikoaren eskuetan jarri ondoren, Kristoren gorputz eta odol bihur daitezan. Santutasun bidea eta graziasko atea, guk berpiztu denaren benetako jarraitzaile gisa ibilten jarraitu ahal izateko. Zuk bakotzari eta nori bere orduan emoten deutzazu, dagokiona, eta zeure eleizean miragarriro zaintzen dozu eta zuzentzen. Zuk beti diarduzu Espiritu Santoen indarrez eleizari laguntzen, uste ona beti zugan jarririk. Ez du aldian eten barik otoitz egin deizun, eta posaldian eskerrak emon. Jesu Kristu gure jaunaren bitartez urtean, zeharreko domingako 9. prefazioa. Espirituraren eragina eleizan. Entzun behar duguna prefazionek gure bialketa erakusten duzku. Espiritu Santuak eleizan egiten dagoen ekintzan oinarritzen dana. Distipuloak Kristok eurak bialdo ebasan lez, gube Espiritu Santoen doaiaren laguntzaz bialdoak gara. Horregaitik, Espiritu horrek eleizan egiten dagoen ekintzaz berba egiten dago. Eta hone bakotzean erakusten duzku nora eta zelan mugidu behar dauan, eta zelan bizi behar dauan eleizak. Eta gutako bakotzak. Normalean, gustuko litzaikegu Espiritu Santoen beti gidatuko dituela gure bidea dela uste dugun lekutik. Baina Espiritu Santuak jainkoak erakusten duzkun bide horretatik gidatu behar gaitu. Ia, inoiz baino beto esan da, gitxitan dela gu pentsaten dugun bidea. Horregatik berba egiten jaku espiritu dugun konfiantzaz. Atzekabe, handieneko honetan be, ez gaituela abandonauko. Eta gainera, ezkeroko otoit honeko otoikintza Kristoaz alkartzaren postasunaren bizitzera garamatzala. Zure mahaian janaritu gaituzu jauna, egizu misterionetan parte hartzen dugun bakotzean, sendotu daia gure Salbazioaren emoitza. Eukaristia maitzeko jaso berri dugun jakia, unean uneko ez dana, gure baitan salbamenaren frutua azteko eskatzen dugu. Salbamena zuaitz bat bezala zaindu behar dauan helburu bezala frutua. Horrezatik sakramentuak, otoitzeak, karitateak eta azken batean maitasun haragitzuak dire jaboteko frutuaren elikagaiak. Gure bizitzak Salbazioaren frutuaz gozatzera garamatzako.